Google Docsen marrazkiak txertatu alditugu eta hor bertan gero, forma batzuekin ero jolastu. Behar bada, ez du aukera handirik ematen edo jolastu behar dugu kontu handiz, ondo egiteko. Txertatu nahi badugu irudi bat edo forma bat, marratxo bat edo horrelakorik, egin behar duguna da txertatu eta marrazkia. Hor bertan aukeratuko dugu berria. Suposatu, lehenengo egin nahi dugula, forma bat, lauki bat. Hartuko dugu formak eta laukitxo bat. Laukia egingo dugu, osatuko dugu, eta kontuten hartuko dugu bere ondoa nolakoa izango den. Bere gainean zer jarri nahi badugu, adibidez diagonalaren bat edo horrelakorik, aukeratuko dugu hobeto gardena. Bestela, bera jarriko da gainetik eta ez da ikusiko marratxoa. Egingo dugu gorde eta itxi. Irudi bat txertatzen dugunean egin behar dugun lehenengo gauza da, hori nola ikusiko dugun irudi hori testuarekin errazioarekin. Orduan, hemen ditugu aukera batzuk, hemen baditugu, baina sakatzen badugu irudiaren aukerak, hemen ikusiko ditugu, behar bada hobeto. Dogitu testua, apurtu alboetatik, azpian, gainean, eta bar. Nik kasu honetan utziko dut honela, dogitu testua, eta horrela mugitu ahal izango dut, edozein lekutara, eta hor jarri. Behar bat egiten ari garen adibiderako, ondo dago. Baina dena den orain utziko dugu hemen kanpoan, aukeratuko dugu beste bat, aukeratuko adibidez apurtu eta alboetatik utzi espazioa. Suposatu orain sartu nahi dugula marratxo bat, egingo duguna izango da berriro txertatu kanpoan klik, eta berriro txertatu, berriro marrazkia, berria, eta kasu honetan aukeratuko dugu lerrotxo bat. Zakatuko dugu iruki txikian eta aukeratuko dugu lerroa. Egingo dugu lerro bat gutxi gora bera, nahi dugun inklinazioarekin eta tamainarekin, eta egingo dugu gorde eta itxi. Hemen esango diogu berdin, behar bada hemen jarriko diogu orain testu gainean jartzeko, agertzeko lauki barrua. Suposatu egin nahi diogula hori diagonal bat, orduan kokatuko gara hor aldugun moduan, eta gero, ahonditu. Eta hemen, guztiz moldatzen ez bada, jolastu aldugu pizka bat, bere inklinazioarekin, tamaina eta biraketarekin. Hemen jolastu aldugu pizka bat zabalerarekin eta altuerarekin, altuera eskala eta zabalera eskala, eta kasu honetan, jolastu aldugu beti pizka bat, ikusteko noiz moldatzen den gutxi gora bera ondo. Hemen jartzen du blokeatu aspektu razioa, kentzen badugu, hor behar bada, jolastu beharko dugu, tamaina horrekin, biekin, gutxi gora bera moldatu arte. Espero dut baliogarria izatea, irudiekin edo marratxoekin jolazten.